Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 9, asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak enplegu publikoko 1160 lanpostu banatzeko proposamena aurkeztu die sindikatuei. 150 zuhaitz sendabiban 200 enpresa bildu zituen jardunaldi bateko karbono aztarna konpensatzeko. 10 emakume kirolari 157 ikastetxetara joango dira emakumeen kirola sustatzeko. Dokumental honenaren Oscar saria irabazi duen lana Kondestablen proiektatuko da ezagutza zientifikoari eskainitako ziklo batean. Euskara bideak 50 ekitaldi baino gehiago antolatu ditu gazteentzat eta haurrentzat euskararen nazioarteko eguna dela eta. Nafarroko bigarren mailako aizkora txapelketaren finala jokatu zen igandean Igantziko pilotalekuan. Xiberoa, Lapurdi eta Baxenabarreko bersolari txapelketaren 6. edizioaren finala larunbatean jokatuko da Donibane Loitzunen. Karrikiri elkarteak 3 liburu aurkezpena antolatu ditu azarorako. Arizgunen jaiotako Jesus Joldi bere hauren oroimenezko liburua aurkeztuko da Hortziralean. Nafarroako gobernuak enplegu publikoko 1160 lanpostu banatzeko proposamena aurkeztu die sindikatuei 833 plaza 2021eko birjar PNP-ri dagozkionak eta 216 eta 111 2018ko eta 2017ko egonkortze EPI dagozkienak. 359 osasun plaza sartzen dira 261 unibertsitatez kanpoko ikasleentzat, 111 suhiltzaileentzat eta 95 foruzaingoarentzat. Bueno, en primer lugar, que hemos presentado una oferta pública de empleo de 1.160 plazas que va a contribuir de manera decisiva. Nafarroko gobernuak enplegu publikoko 1160 lanpostu banatzeko proposamena aurkeztu die Mahai Orokorreko sindikatuei astelehenean. Nafarroko Jauregian egindako bileran. 883 plaza 2021eko lan eskaintza publikokoak dira, 216 2018koak egonkortzeko eta 111 plaza 2017ko egonkortzeko. 2021eko lan eskaintza publikoak 813 plaza aurreikusten ditu, 278 osasun langileen lanpostua betetzeko izango dira, 271 plaza unibertsitatez kanpoko irakasleentzat izango dira eta 284 gainerako lanpostuetarako izango dira. Administrazio guneko 284 plazen 172 baino gehiago zehazki 214 larrialdi eta segurtasun arlokoak izango dira. Horrela, 85 foruzaingoarentzat izango dira, 43 agentearentzat, 44 lehen agentearentzat eta 8 komisarioentzat. Suhiltzaile dagokionez suhiltzailentzako 90 plaza ofizialentzako 5 plaza eta ofizial ordeentzako 24 plaza daude, 119 plaza denetara. Gainera, bertzea beste ingurumeneko zaintzako 15 plaza, berdintasuneko 10 teknikari, 9 arkitekto, tekniko edo ogasuneko 8 kudeatzaile aurreikusten dira. Nafarroko gobernuak 271 osasun langile plaza esleituko ditu Nafarroko osasun zerbitzurako besteak beste, 45 erizaintzako zainketa osagarrietako teknikari 30 erizain, 10 osasun mentaleko erizain espezialista eta laneko erizaintzako 2 erizain espezialista. Aparte lehen mailako atentzioko 35 mediku, 12 psikologo espezialista kliniko eta 9 fisioterapeuta sartzen dira. Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuari dagozkion 7 plazetatik 4 laborategiko teknikariak dira, beste 2 medikuntza prebentiboaren eta osasun publikoaren arloko fakultatibo espezialista eta 1 osasun publikoko ikuskatzaile. 2021erako lan eskaintza publikoan hezkuntza sailan 271 plaza aurreikusten dira denetara, horietatik 259 bigarren hezkuntzako irakaslei dagozkie eta 12 hezkuntzako ikuskatzaileei.
que puedan salir a oferta pública de empleo. 150 zuhaitz Sendabiban 200 enpresa bildu zituen jardunaldi bateko karbono aztarna konpentsatzeko Irujo sailburuak landaketan parte hartu du Sodenak eta Elkargik udaberrian antolatu eta karbono positiboaren arrastoa uzten duen lehen enpresa ekitaldia izan den lehiatzeko hasi topaketa. Este año ya se adoptó, digamos, la estrategia de Sodena, incluido Sendaviva del... Nafarroko Natura Parkean Sendabiban 150 zuhaitz landatu dituzte. Sodena sozietate publikoak eta Elkargi finantza laguntzarako tresnak iraunkortasunaren alde hartutako konpromisori erantzuteko. Horrela 3. jardunaldiak lehiatzeko hasi aztarna uzteko iraunkortasuna lelopean 200 enpresa bertaratu ziren maiatzan eta karbono aztarna positiboa duen lehen enpresa ekitaldia izan zen. Sancho Ramírez de Arguedas, haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publikoko 100 haurrek landatu dituzte. Tendrán la mirada y la estrategia puesta en el cumplimiento de los ODS. 10 emakume kirolari 157 ikastetxetara joango dira emakumeen kirola sustatzeko. Esnaola Kontseilariak, Nafarroako Kirolaren Institutuak eta Miguel Indurain Fundazioak emakumeen kiroletako bultzatutako ekintzak errepasatu ditu. Nafarroko Kirolaren Institutuak abian jarri duen ekimenaren bidez, kirol modalitate desberdinetako kirolari, teknikari eta epaile gisa erreferenteak diren 10 emakume 157 ikastetxetara joango dira. Beren bizipenen berri emateko eta horrela, hezkuntza etapatik emakumeen kirol jarduera ikusarazi, sustatu eta sendotzeko. Esnaola Kontseilariak, Nafarroko Kirolaren Institutuak eta Miguel Indurain Fundazioak emakumeen kirolerako bultzatutako ekintzak errepasatu ditu. Dokumental honenaren Oscar saria irabazi duen lana Kondestablen proiektatuko da ezagutza zientifikoari eskainitako ziklo batean. Nire maisu Olagarroa eta beste 3 dokumental doan proiektatuko dira eta ondoren adituekin foroetan komentatuko dira. Zinema dokumentala ingurumen hezkuntzako lantaldearen jardueren programazioan izanen da berriz ere Love Mikrasi jaialdiko hautaketa baten bidez, zein Iruñeko udalaren laguntza duen Nafarroko Unibertsitateko Zientzietako Museoaren ekimena baita. Egungo begirada bada ezagutza zientifikoari 4 lanen bidez eta ondoren adituekin solasaldiak eginen dira. Ziklori hasiera emanen dio asteartean Arrasleko 7 gaur Kondestablen dokumental honenaren Oscar saria irabazi zuen lanak Nire maisu Olagarroa. Proiekzioetara doan sartzen alko da Kondestable Jauregiko eta Ingurumen Hezkuntza Museoko aretoen edukiera bete arte bertan eginen baitira. Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako lantaldeak lan egiten du herritarrei transmititzeko egunerokotasunean jasangarritasunaren aldeko apustua egin behar dela. Ingurumenaren eta personen osasuna mantentzeko beharrezko pauso gisa. Zentzu horretan eta egungo ingurumen eta klima larrialdiaren aintzinean nahizkoa da sormen eta kultur zientifikoa bultzatzea idei horiek ahalik eta jende gehienari helarazteko. Dokumental ziklo horrek film ekimenak alaber adierazten dute zientzia eta ingurumen krisiaren konponbideak zenbateraino diren atseginak posibleak eta hurbilekoak, herritarrak planetak zeharkatzen duen errealitateaz sensibilizatzeko tresna garrantzitsua bihurtuz. Ezagutzaren transmisioaren jarduera horiek Go Green Iruña udal ekimenaren barnean sartzen dira, zeina beharrezkoa den transizio ekologikorako neurri guztiak barne hartzen baititu. Nire maisu Olagarroa filmak kontatzen duenez, Afrikako hegoaldeko puntako ozeano izoztuan egunero igeri egin ondoren, Craig Fosterrek ustegabeko maisu bat aurkitzen du. Ohikoa ez den jakin mina erakusten duen Olagarro gazte bat. Planeta partekatzen dugun izakei buruz lor daiteken ulermena birdefinitzen duen filma da. Jatorrizko bertsioa azpitituluekin proiektatuko da eta ondoren solasaldi bat eginen da. Zeinetan Bienvenido Leon, jaialdiaren zuzendariak eta Miriam Hernández, Nafarroko Unibertsitateko ingurumen biologiako irakasleak parte hartuko baitute. Euskara Bideak 50 ekitaldi baino gehiago antolatu ditu gazteentzat eta horrentzat Euskararen nazioarteko eguna dela eta.
Gora Gora Fest 2021 zikloa azaroaren 5ean hasi eta abenduaren 12an amaituko da Nafarroa osoan euskararen ahozko kultura zabaldu ondoren. Euskararen nazioarteko eguna dela eta Euskara Bideak euskarazko kultur ziklo antolatu nahi izan du. Gora Gora Fest 2021 izenburupean. Hainbat jarduerek osatuko dute antzeslanak hoietako batzuk musikalak direnak, improvisazioak, itzalen tailerrak, berdintasuna sustatzen duten liburutegi ibiltariak eta beste jarduera batzuk presentzialak zein online. Zikloa prentsaurrekoan aurkeztu dute Herritarreko Harremanetako Kontseilaria Ana Ollok eta Euskara Bidearen zuzendari kudeatzailea den Mikel Arregik. Ollo Kontseilariak nabarmendu du euskara gaztelaniarekin batera Nafarroko gizarte kohesionatu behar duen balioa dela. Partekatzen dugun balioa, horretaz harro sentitzen gara horretarako, beharrezkoa da euskara nafar, erdaldun edo elebidun guztiok batuko gaituen hizkuntza bezala hartzean. Bestalde, Mikel Arregik iragarri du Gora Gora Fest 2021 51 herritara iritsiko dela, hiri naiz eskualdetako buruetara, herri txikietara, mendialdekoetara, naiz erdialdekoetara eta herriberakoetara. Alegin handia egin da kultura eskaintza hau kultura zirkuituen egoitza izan ohiz diren herri askotara eramateko. Herriak honako hauek dira: Orbaizeta, Lesaka, Ezkurra, Kastejon, Gares, Tutera, Bilatu Ertaurizberri, Erronkari Burgi, Donestebe, Falces, Fonteia, Saniz, Zudaire, Lizoain, Jaurrieta, Uarte Arakil, Lodosa, Zarrakaztelu, Herriberri, Zizur Nagusia, Etxauri, Zunbila, Irurita, Korella, Mugiro, Uarte Bera, Espartza, Allo, Zangoza, Oibar, Luzaide, Lezaun, Eskarotzel, Arraintzar, Goizueta, Auritz, Biana, Barasoain, Izaba, Agoitz, Adio, San Andrian, Ansoain, Larraga, Mañeru, Sartaguda, Irurtzun eta Alesbes. Jarduerak aurrei eta gaztei zuzenduta daude, bereziki oro har familientzako ikuskizunak dira. Belaunaldi berrietan euskera sustatzea eta euskerazko kultur ekimenen eskaintza handitzea Euskara Bidearen helburu estrategikoa da. Euskararen nazioarteko eguneko kultur jardueren kokapena foru komunitateko geografia osoa kontuan hartuta eginda. Gora Gora Festen diseinuan herri txikietara eraman nahi izan dira ikuskizunak. Orokorrean kultur eskaintza murritzagoa izan dezaketelako. Era berean euskararen presentzia murritzagoa den tokitara eraman nahi izan da, hain zuzen ere hori baita ziklo honen helburua. Eskola bidez euskara dakiten belaunaldi berriei haien herrian euskarazko ekimen artistiko eta interesgarriak izatea. Tokian toki guztira 52 kultur jarduera antolatu dira. Horretaz gain, online bidezko 3 saio izango dira, ikuskizun guztiak doan izango dira. Programak jarduera ezberdinak ditu, antzeslanak, antzeslan, musikalak, improvisazioak, itzalen tailerrek, berdintasuna sustatzen duten liburutegi ibiltariak eta beste jarduera batzuk presentzialak naiz online bidezkoak. Programa zehazki webgune honetan jarriko da, xehetasunak bertan ikusi ahal izango dira, ikuskizunak noiz eta non izango diren eta ikuskizunei buruzko deskribapena gaztelaniaz eta euskeraz. Kultur zikloaren kudeaketa T Diferentzia enpresa nafarrak egingo du, hari esleitu zitzaion kontratu publikoaren bidez. Euskara Bideak lizitatu zuen kultur zikloa 55.660 euroko diru gastuarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako bigarren mailako aizkora txapelketaren finala jokatu zen igandean igantziko pilotalekuan.
Bi lehenbizikoek irabazi zuten heldu den urtean lehen mailan aritzeko txartela eta biak herri berekoak suertatu dira, Arribekoak. Txomin Amundarain izan zen txapeldun eta Ibai Soroa bigarren. Nafarroko bigarren mailako aizkora txapelketaren finala jokatu zen pasaden igandian Igantzin. Bi lehenak irabazi zuten datorren urtean lehen mailan aritzeko txartela eta biak herri berekoak dira, Arribekoak. Txomin Amundarain izan da txapelduna eta Ibai Soroa bigarrena. Bortz aizkolari aritu ziren lehian, bortzen bor moztu behar izan zituzten bi kana erdiko bi 60 ontzako eta oinbiko bat. Arribeko Txomin Amundarain izan zen bizkorrena, 16 minutu eta 2 segundo behar izan zituen lana egiteko, Ibai Soroa herrikideak baino minutu erdi gutxiago. Bigarren postu hori lortzeko lehia estua izan zuen Soroak Xuban Kainamaresekin, eta azkenean 3 segundoagatik nagusitu zitzaion. Bueno, aldez aurretik zorionak eta pixko bat nola ikusten duzu helduen urteko agenda? Eskerrik asko, urrengo urtean jeistez panaitzia handia izango zen, ez? Ja, hiotzeakin bakarri pozina. Lan handia suposatu izan du aurten txapelketa hori gazteak? Azkenen saio asko etorri gara honea, behin iraiezkeo txapelketak eta gauzak eukiteu, eta orduan martxa pixkatekin etorri gara, eta gaur egi esan enun irabaztea espero. Bigarren iniozkeo pozinean, baina oso guztu indako lanakin. Eta uste duzu helduen urtean maila mantentzeko aukera baduzula? Urten baino koska bat gorako inbeharkot maila mantentzeko, baina saiatuko geha. Ederki bada, bazorionak. Bai, eskerrik asko. Siberoa, Lapurdi eta Basenabarreko bertsolari txapelketaren 6. edizioaren finala larun batean jokatuko da Donibane Loitzunen. 24 bertsolarik hartu dute parte, irailaren 18an Makean hasi eta larun batean azaroak 13 Donibane Loitzunen Kanposberri Jaialain bukatuko den txapelketan. Amets Arzalluz, Odei Barroso, Maialen Arzalluz, Magi Ane Txoperena, Patxi Iriart, Iribarren eta Miren Artetxe prest daude larun batean 5etatik aintzinera Xilaba, Lapurdiko, Nafarroa, Beherako eta Xuberoko bertsolari txapelketaren finalean nor baino nor gehiago aritzeko. 24 bertsolarik hartu dute parte irailaren 18an Makean hasi eta larun batean azaroak 13 Donibane Loitzunen Kanposberri Jaialain bukatuko den txapelketan. Larun batean Ariz Bidegain eta Maia Kastorene arituko dira aurkezle lanetan eta epaitzeko lana 6 epaileren gain izango da. Andoni Turriotzek jantziko dio txapela txapeldunari. Finaleko sarrerak jadani salgai dira interneten. Baini bizirik atera nintzen, onena didate opa, baina polizi batzun aurrean, oraindik luze da soka. Bertzela ere jasanen ditut, mila zapalkuntza mota, Parisera joan lana lortzea, izanen baitut erronka. Naizta batzuek egiten duten, gure alde ere borroka, erranen dute guztientzako eraiki zela Europa. Karrikiri elkarteak 3 liburu aurkezpen antolatu ditu azarorako. Lehendabizikoa azaroaren 12an, ostiralean, Uxue Alberdi, Martzela Abarzuza eta Itxaso Agirrek dendaostekoak liburu aurkezpena eta irakurketa dramatizatuta eginen dute Egoitzan, arratsaldeko 7:30. Karrikiri elkarteak 3 liburun aurkezpena antolatu dute azarorako. Hoietako lehendabizikoa ostiral honetan azaroak 12an izanen da arratsaldeko 7:30 Egoitzan bertan.
Denda ostekoak liburua aurkeztuko dute Uxue Alberdi, Martzela Abarzuza eta Itxaso Agirrek. Aurkezpena ondotik irakurketa dramatizatu eskainiko dute. Urrengo hitzordua azaroak 16 asteartean izanen da Arrasleko 7 erditan, Jagoba Errekondoren 2022 ilargi eta landareak agenda baratzea, fruitua baratzea, lore baratzea eta basoa. Azken hitzordua azaroak 24 asteazkenean izanen da ordu berdinean 7 erditan. Irati Jimenez eta Mikel Sodok ogia eta zirkoa eta begiak zabalduko zaizkizue literaturari buruzko elkarrizketa bat eta liburu aurkezpena. Arizkunen jaiotako Jesus Joldiren oroimenezko liburua aurkeztuko da ostiralean. Jesus Joldi bere Universitario al Servicio del Bien Común liburua aurkeztuko dute bere 3 idazleek ostiralean Arizkunen. Arizkungo herriak eta Baztango udalak antolatua Jesus Joldi bere Universitario al Servicio del Bien Común liburua aurkeztuko da bere 3 idazleek ostiral honetan Arizkunen. Roque Hidalgo Álvarez, fisikako katedradunak, Carmen Morente Muñoz, filosofian lizentziadunak, eta Pedro Luis Mateo Alcorcón, kimikaren fisikan katedradunak egingo dute aurkezpena. Jesus Joldi bere Arizkunen jaio zen, fisikan katedraduna izan zen Granadako Unibertsitateko irakaslea eta hiriko alkatea Izquierda Republicana alderdiaren izenean. 1936ko urriaren 23an, fascistak fusilatu egin zuten eta geroztik ahazturan geratu zen bere izena. Horregatik, Jesus Joldi bere izena oroitzeko liburua idatzi dute berriki eta Arizkunen aurkeztuko dute autoreek. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.